Ondaxo iragarria duzu jauna maite zaituztenentzat, piztu gure bihotzetan zure maitasunaren garra. Zu gauza guztietan eta gauza guztien gainetik maite izanez, iritsi ditzagun guk asko hala baino handiagoak diren zuk agindutako ondasunak, zure seme Jesu Kristo gure jarraren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizikita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Esaera zabalaren urtetik, jakinduriak etxe egin duetzen, eta zazpi zutare ipini bizkio. Aratitako kinkitu, ardoa presatu eta maia jarritu. Bere zerbitzariak bidali ditu, herri horietatik beharran hau egitera. Ikasi gabeak etozonera, zentzu gabekoei honela esaten diet. Zatozte eta jan egunik, edan prestatu dudan ardotik. Utzi umendiriak eta biziko zerate, iritza itezte zentzu bidetik, jauna esana. Ogiotatik jaten duena, betirako biziko da. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna.
Israel herriak basamortuan zegoelarik, Egiptotik aterata, Gosea pasatu zuen. Eta Jainkoikoak bere herriari hala eskatuta, Moisesek eta bere herriak eskatu zioten. Janaria behar zutela Jainkoikoari, eta bilatu ziren mana deitutako janaria. Esaten dutenez, goizean, goizeko intzan modu gesten zen, mana hura, eta jateko modu bazaukaten. Ongi modu bat, Jainkoikoak zerutik bere herriari bilatzen ziona. Bere herria elikatzeko, bere herriak behar zuen janaria nolabait ere berak emateko berari, eta Israel herriak eskatzen zuen bihotzetik. Egia da, momentu baten gertatzen dela, nazkatu zirela, eta beti gauza bera, eta askotan gertatzen ikusten ditugu, zaharra ikutzen dugunerik Israel herriaren gorabeak. Edozein kasutan, bere kontzientzia historikoa gehitu zen Jainkoikoak bere herria salbatu zuela eta janaria eman ziola. Ohartzen dira, janaria, gizakiak duen, garaimeia, oinarrizkoenetako bat dengula. Janaria gabe hiltzen baira. Eta horregatik ere, Jesusek bere ikasleak utzi zien, Goseak zeudenari janaria ematen eta abar. Jesusek aipatzen digu beste zeruko hori bat dakarkigula. Mana horrek baino askozaz ere gehiago adio duena. Jesusek behin baino gehiagotan aipatzen digu errealitate hori. Modu misteriosuan pentsatu behar dugu bere garaikideek hori entzutean, gaurko evangelioan entzutean, ez dutela piperrik ere ulertzen, zenten zertaz ari zitekeen Jesus. Toki batzutan ere, horako gauzak entzutean, nire haragia zuen jarri izango da, edo nire haragia jaten zuenak eta nire hori edaten ez zuen izango bezala jaten duenak eta nire hori edaten badu betiko bizia, eta horako gauzak entzutean batzuk atzeratu zirela esaten digu baita ere evangelioak. Atzeratu eta ikaratu zirela. Bere ikasleek ere, gertukoenek apostoluek segurasko ez zuten ezer entenditzen, baina berarekin konfiantza handia zuten eta horregatik berarekin segitzen zuten. Horietako batean, jende asko alde egin zuen, Jesusek hori ipatu zuelako, eta bere ikasleek galdetu zien. Zuek ere utzi behar nauzue. Eta Pedrok erantzun zion, eta nola hau bera. Zuk bakarrik dituzu, betireko biziko hitzak. Hauxe konfiantza sakona zeukaten berarekin, eta nahiz eta momentu horretan ez ulertu, berarekin jarraitu zuten. Beste gauza asko bai, ulertzen zituzten, Jesusek erakutsitakoak, baina hau haientzako misteriotsua zen. Guretzako askozaz ere errazagoa da entenditzea. Gure ikuspegitik guk seitu entenditzen dugu Jesus eukaristiaz ari zela. Jesusek bere oparirik handiena guk onartu begezan nola bakerealako prestakizuna egiten zuela. Eta bere ikasleek modu misterioso erabiltzen ziren, gero haiek aiatzean, gero ulertu ahal izateko. Nolabait eta modu sakonagoan entenditu ahal izateko zein zen berak utzita izan zuen oparirik handiena. Egia da, azken egunera arte, ez zuela Jesusek eukaristia utzi, azken afarian utzi bezigun opari handiena.
Sinisten dut jainkoiko eta guztiok zer horren egilea. Sinisten dut, haren semurrakak, Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Birjineak jaio zena. Pontzu Pilato menpean ekatua, gurutzen ezatua, hila eta obilatua izan zena. Inpernuetara jaitsi eta hinduaren egunean, hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainkoiko eta guztioraren eskubidean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dira. Sinisten dut, Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Gure doai hauek, beroien bidez, hartu eman bideragarriak ditugu zurekin. Diguzu zuk emanak eskeniz, zeu izan zaitzaren asari, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Berak, gure artean jaioz, gizon emakume berri egin gaitu. Gurutzen minez, gure pekatuak ezerezu ditu. Hilen artetik piztuz, betiko bizien handigu. Eta zuten igoz, aita guztiz santu, zeruko atea zabaldu dizkigu. Horregatik, aingeru santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu gorazarrean. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta berena. Santua, santu, santua zera, kantuiko gure jauna.
ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da, zuentzat emango dena. Afaldu berdin karizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire ogolaren karizata da, itun berri eta betiko nire ogola, zuentzat eta askorentzat bekatuak bakatzeko isuru dena, egizue hau nire ogoiari. Hau da, sinismenaren misterioa. Eta biziko zerara jauna, zu berriz etorri arte, gaurko herriona. Horregatik jauna, zure seniaren heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kabeza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Ondadean zure sarritzari onartu nahi duzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz gogoak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan. Eramazu maitasun osora Frantzisko Maita Santuarekin. Florentzio gure hartzaileekin eta elizgizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizpeko itxaropenean badiran gure sekundeak eta hildako guztiak abetzazu zure aurpegiaren argitan. Erroki zapizkitu arren, guk guztiok betiko bizitza itxi
Sakramentu honetan Kristorekin bat eginik, zure errukiari apalik deitzen dute. Lur honetan Kristoren zergo izanik, zeruetan ere lagun izatea iritsi bezala. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Eta zaintza dela jainko guztionak, eta semeak eta Espiritu Santuak, guartekin bat bakarra, aurtengoan gurutze eguna, Samigera gurutzek erabakitu eguna, irailaren batean izan, betian izan. Hemendik aurrera, horrela esan dion, beti iraileko lehenengo igandean, eta aurtengoan irailaren batean bakatzen. Betiko esan genezake egitarra izango dela, amabik azkenek urtetako abentzat, amabik laurden gutxitan, hartuko dira gurutzeak, uartetik agentzen den pistako bide gurutzetik. Amabitan nahi duentzako, penitentzia ospakizuna edo da, konfesatzeko aukera, izango du nahiak, eta amabitan mezka, hori izango da. Zoazte, jaunaren bakean. Espera hartukoari. Eskerrik